Da gari ezelan, nor joten zan, hori uden aiten zan? Bai, Julioan edo antxe ganten zan, da zertute metak einde, gero zute zan, han joteko. Da guagu, mehakintzen zan guk ezin duten, guk ekarri, soloki. Zuek ekarri. Guk ekarri, eta joan, eta bizan, no? Jo gizonak edo ibiliko ziren. Jo, andrape bai. Andrape bai? Bai. Da non joten zan hori ba? Hori izintu ziren, gure hor beste zerean. Guk hor beste joten zen, hor goiko kuartuan. Harrik eta izin zera harrik edo holak edo ez zer da, antxe, golpeka. Den kontra, ez da? Da gero amak, ez da izan dixita zen, hartatza edo holango bategaz garbitu ditu. Holan paseu ez da? Bai, holan utzek edo zeraken dute gero ba. Zer zan zu hartatza edo? Hartatza pentzen dut dala, ez da izan. Holango... Bai, holango zer bat garbitako garu. Pasetako eta ez da. Bai.